Atzean utzi berri dugun 2013 urteak, askotariko uneak, irudiak eta hitzak utzi dizkigu. Termino berriak, beti ere, anglizismoak gehienak, baina baldakigu zer esan nahi duten, alegia, baldakizue zer esan nahi duen esaterako selfie hitzak? Kalera atera gara, ea zenbat dakigun. 2014a hasi berri da, eta auskalo, hemendik urte betera, zeintzuk izango diren gogoratuko ditugun hitz horiek. Baina purtsu bat errebobinatu dezagun. 2013an zeintzuk izan ziren gure hiztegira sartu genituen termino berriak. Selfie bat dakizu zer den? Ez, nik ez daki zer den hori. Zuk segure buruari argazki ateratzea. Sare sozialetara egoteko egiten dutenak. Pelakoako dituzu edo? Hombre, claro, da Bai, hori lagunekaz beti. A ver, igual erakutziko diguzu bat, amat? Ke ba. Begira, hortxe, hori, selfie bat, hori manualeko selfie bat dugu, Bai. Hortxe izango gonduk, Aizu, eta hori ikusi dugu nola famatu egiten dela, bai, jende xearen artean, eta aktoreak, futbolariak eta alakoak ere ikusten ditugu etengabe, alakoak egiten. Bai, Obama bai agertu zen oindala gitxi Mandelan hori hiletan edo argazki bat etaraten bai. Azken garaietako momentu beroenetariko bat, estatu batuetatik, etorririkoa, tuerkina zer den gogoratzen duzu, Dantza modu bat da, bai, Hannah Montana egiten duena, bai. Miley Cyrus egiten. Bai, hori da, bai. Eta ingo diguzu? Ez. Zure bikote hortxe erabilita. Ez. Dantza bat horrela egiten dana, ipurdia mugituta. Urtetan zana Arturo bat sorrimitetan. Hori da, Bai. Ez nikuko egingo garantxe tuerkin bat, edo? Ke ba, eizu? Nik alderak egiten ditut, ez erantzun. Zuen artean altuzu egingo tuerkin bat orantxe, edo? Ba, hor behira da horrela, eta Miley, ni naiz Miley, ipintzen da horrela eta dantza egiten du. Eta dantzaia ez duzu bukatuko egiten? Ez. Gehiagitxo. Eta Euskal Herrian bertan gertaturiko jasoerek jadanik existitzen ziren eta ezagutzen dezken dituen terminoak erabiltzera eraman gintuzten. Monje Shaolina, badakizu zer den? Dirudi borrok antzeko zeu zer edo. Ez dakit nik, ze badakizu zer... Bat edo, maniobrak edo, ez dakit. Jo, hori de pelikuletan urtetan dana, da hemen be general kontzan oindala hile batzuk hiltzen emakume bat edo. Eta zelan neska bat hiltzen saiatu zen, eta aurretik bai ezela gorpuren bat bai aurkitu bela bai. Zuk aurretiaz ezagutzen zenuen Shaolin kontzeptu hori edo... Ez nuen ezagutzen. Eta hizkuntzak ere ikasi ditugu azken garaietako gertakarien bitartez. Bueno, gutxi gora bera. No one celebrates life like Spanish people do. There is nothing quite like a... Relaxing Cup nola jarritzen du horrek. Of Cafe con leche en Plaza Mayor. Of Cafe con leche en Plaza Mayor. Botella eta bere inglesa, apur bat lotzagarrize, baina, Azkar mugitzen da mundua eta era berdintzuan azkar sartzen ditugu termino berriak gure hiztegira, normalean kanpoko hizkuntzetatik. Hemendik urte betera nolako jasoerak eta nolako termino berriak sortzen diren. Bilbotik Iker Zabala, Euskal Herria zuzenean.